Euskal moneta dago gure merkatuan. Guztiok hartu behar ginuke kontuan, dirua denetan da gaur gure munduan, gure gisa balia dezagun orduan. Eusko bat da euro bat, ta aixe gehiago. Hainitzen dako dena bitxita harrago, denek baliatzea nuken nahiago, moneta erabiltzea gure esku dago. Oiturarik alduzu euskoz ordaintzeko. Bai eta sentitzen naiz ni askoz hobeto, harrandara joaten naizen bakoitzeko, asmo